Tamalez, Eulalia Abaitua inor gutxik ezagutzen du. Horra gure herriaren neurria. Berari esker daukagu Bilbo eta Euskal Herriko zenbait tokitako memoria bisuala, baina ondorengo belaunaldia esker txarrekoa izan ohi da. Gureak garrantzia izan dezan, aurreko dena suntsitzeko behar itxu, harro eta ulertezin hori, you know. Emakume honi begira, jende asko ez du jakingo Eulalia Abaitua argazkilaria izan zana, baina ikusita emoten da, aberatskume bat, ze hori izan, ez? Bai, aberatskume bat, burgesa, bai. Baina sortzeko grinarekin, ez? Hori da, egon zan, bera ikasketak egin zituen, eta momentu baten familia joaten da Liverpoolera, eta pentsaten dugu hor izan zen momentua, bera argazki gintza mundu horrekin sartu zala, eta grima hori sortu zitzaiola, ze bestela ezin dugu asaldu bere artxibo fotografikoa. Jo, begiratzen ari naiz argazki hau eta konturatzen ari naiz, zenbat emakume agertzen dira, ez? Bueno, ez profesoki egin da erakusketa hau martxoaren 8 ospatzeko orduan, 24 argazki guzti hauek dira emakumeenak. Baina ez da bakarrik, berak emakumeak atera zituen. Asko eta asko gehiago dago, baina Eulalia Abaituak ez zuen egin bakarrik hori, emakumeen argazkiak, denetarikoak. Zer pentsatuko zuten emakume haiek Eulalia Abaituaren argazki kamera ikusterakoan? Eta zer pentsatuko zuen Eulalia Abaituak emakume haiek ikustean? Zerk bultzatu zuen emakumeak eternitate bihurtzera? Gaur egun zalantza izpirik gabe, Eulalia Abaituaren begirada feministatzat hartuko litzateke, baina feminista kontzientziarik izango zuen? Feministatzat har dezakegu horren kontzientziarik ez duena? Feminismoa ez alda hain zuzen ere hortxe hasten, kontzientzian? Hau esatu baterako Lekeitio da, 1908. Hau konkretoki plaka originalean, ze hauek danak dira reproduzioak, agertzen da bera idatziz, Eulalia Abaituaren idazkunarekin, Lekeitio 1908, limpiando calamares. Bai, gutxitan agertzen ziren bere notak? Oso gutxitan, ez dakit, oso gutxi. Berak idatziak bakarrik edo argazki xaflatan edo argazki xaflen kajatan. Kitxo, ez dago besterik, Eta zuek xaflak daukazua? Bai, originalak, bai. Zeharbideetan galdu aurretik. Maria Elbira Juliana eman zioten izena eta galdetuko didazu. Eta Eulaliarena, ama zuen Eulalia. Berata zerditu eta gutxira hil zen. Besoetako ume horri Eulalia esaten hasi ziren. Gurasoen zenbat zama garraiatzen dugun. Hori ote zen Eulalia Abaituak besten bizitzetan xerkatu nahi zuena, Maria Elbira Juliana. Hemen ere, alferreko jardun luzeetan zuetan gal gaitezke. Ez dakigu. Harrigarria da, zelan jaso dugun memoria bisuala, eta ez dakigun norena den, ez? Hori ere, baina... Hemen ere esatu baterako... Karo, eske batzutan gertatzen da, oin metadatosarekin, ez da gertatzen dana, ez baduzu ipintzen argazkian metadato hori galtzen da egilearen izena. Eta, Eulalia Abaituaren izena, agertu dira, batzutan bai, beste batzutan ez. Begira, hau, ikaragarri gustatu zait, ikusten duzu abusu da, eta jente gutxik ezagutuko du horrela abusu, ez? Nik honegatik, hemen hasten da itsasoa. Bai, hori da, lehenengo muga, itsasoaren lehenengo muga. Ezke paisaia asko aldatu da, naiz eta erreka egon, inguru guztiak etxez josita dagoz. Eta ni saiatu naiz, batzutan joaten argazki honekin eta beste batekin,
eta ezin dut kokatu puntuan non egin zen. Liverpoolen bizi izan zen urte batzuetan. Aitak lana tarteko ara egin zuen eta berarekin seme alabek. Shaw Streeteko 79an bizi izan ziren. Google Street Viewen sartu naiz eta aizu, existitzen da? Hor biziko zen. Londresen ere bizi izan zen 1871an Juan Narciso Olanorekin Liverpoolen eskondu ostean. San Francis Xavier elizan eskondu ziren. Gertatzen da, senarra, badiotzu lehen esan didazu, ez? Baina nik Eulalia Baituaren historia ikusita eta beti pentsatzen nuen. Gizon hau oso berezia izan behar zen. Bai, oso, nik uste baiet. Zelan posatzen duen, berarentzako. Hori da, eta irrifarre batzuk, ikusten dira, dagoela oso konplize, bai, guztiz. Nik uste haien tartean zegoela, hori, konpon, oso gauza bitxia. Eta nik uste asko sufritu zuela, berabe, Eulalia, ze gazte gelditu zen alargun. Eta orduan nik uste hor bere barrura sartu zen. Eta, ze karo, alde batetik dago bere argazkiak bere etxetik kanpo begira. Eta gero, etxetik barru begira. Eta hor, zenbat argazki bere senarrarekin, ez dakiz zen txokoan, edo morua mozorratuta, edo hemen sarrita hilobekin, edo, asko eta asko. Bai. Ingalaterratik 1878an itzuli ziren Euskal Herrira, Begoñara, hain zuzen ere. Ingalaterra oso barruan nahi zekarren izan ere, bertan eraiki zuten pinu jauregiak estilo ingeles nabarmena zuen. Begoñako basilika ingurura bazoaz, lehengo oparotasunaren zantzuak aurkituko dituzu, jauregiak eta etxetzarrak. Egun ordea klinika pribatuak dira denak. Eraikuntza materiala eta altzariak ere handik ekarri zituzten, eta zuhaitzak eta landareak. Ingalaterra txikia eraikina izan zuten Begoñan. Hau zen Eulalia Baituaren oso albokoa, ez? Bai, hau izan zen arropa garbikarien, Eulalia Baituaren arropa garbikaria, labandera. Rosario Arabiurrutia. Eta hau izango da Begoñako errekastoren bat, no? Bai, errekatsua, Palacio del Pinotik hurbil pasaten zana, eta hor errepresa egin zuten harriekin, eta hor labadero modura erabiltzen zuten. Argitaratu zanean argazkia, etorri zen bere ondorengo bat esaten, aizu, nik uste, hau da emakume hau. Eta ekarri zituen argazki batzuk Eulalia Baituak berak egindakoak, beste batzuk ja Rosario zahartuta, eta bai, guretzako oso ikaragarria izan zen. Eta beste inoiz pasatu zaizue hau? Baita, pasatu zaigu. Ume txikitsu honekin, Anastasi Azkarate. Hori da, Azkarate Garaizabal del Caserio Etxeberria Elorrioko. Bale. Orduan agertzen da bera Anastasi eta bere nebarroak. Zar hiltzen Eulalia Baitua, 80 urterekin. Pinu jauregian bizi izan zen ia azkeneraino, Begoñan. Ordurako Bilbo bihurtutako Begoñan. Hil baino urte bilenago kale nagusiko pisu batera aldatu eta han hil zen. Bere gorpua Begoñako hilerrian Olano Abaitua familiak zuen panteoian sartu zuten. Ez duzu sinestuko, baina hilerria itxita dago aspaldi, eta bisita batzuk egin badaitezke ere, hezur gehienak ez daudean, atera zituzten.
Eta zer iruditzen zaizu Eulalia Baituari eskainitako kale horren gustasuna? Nola baita esateko? Pues oso triste. Iruditzen zait oso triste kale zistrin hori eukitzea. Ez dakit Eulalia Baituak bere izen-abizenak eramango zituen kalerik nahi izan ote zuen. Behar bada horren gainean pentsatu ere ez zuen egingo. Emakumezko izen-abizenekin kaleak behar ziren Bilbon. Berdintasuna esaten diote honi. Gizonezko gehiegi Bilboko kale izendegian ere. Eulalia Baitua eman diote izena kale bati hortaz, eta zer diren gauzak, kaleak ez du ataririk, ez du dendarik, ez du tabernarik, ez du negoziorik, ez du elkarterik, ez du inongo erakunderen egoitzarik, ez du osasun zentrurik, ez du gazteen lonjarik, garaje baten irtera, bi atariren kristala handiak eta atetxo parea soilik. Autoak espaloi ertzean usteko kalea da. Triste, oso triste. Niretzat oso triste ditzen zait. Ez dagoela rekonozimentu bat Bilbo hirian. Espainiako Guadalajaran berriz, etxeak eta postontziak dituen kalea du. Kale berria da eta oraindik ere etxe gehiago eraikiko dituzte. Hortaz, Guadalajaran, Bilbon ez bezala, koronelak izango du zerretan hori. Bai, nik uste dute kalean egingo bagenuelako inkesta bat, harrituko ginateke ze gutxik ezagutzen du. Oh, claro, hombre. Agian baten batek esango zuke baietz, baina... Baina oso gutxi. Oso gutxi, ez dut uste.